Gaur, Etxaurin elkartu gara, Kabezon de Etxauri bizik taldea aurkezteko. Herritarren batasunari eta gure baiararekiko maitasunari esker sortutako kolektiboa. Sarbilen planteatzen ari diren makroproiektu energetikoen aurka antolatzeko beharrak mugitzen gaitu. Azantzako eolikoa eta sustantzaile pribatu batek Etxauriko udalaren laguntzarekin Sarbilen goialdean jarri nahi duen 72 hektareako fotovoltaikoa. Ingurunea, mendia eta lurraren ondare naturala babesteko bildu gara. Makroproiektu honen planteamendua erabat okerra iruditzen zaigun ikuspegi guztietatik. Sarbil mendilerroa ez da horrelako jarduera industriala gauzatzeko toki egokia. Onartezina da hemengo aberastasun natural eta ingurumenekoa suntsitzea, eta 72 hektareako tamaina 100 futbol zelairen baliokidea guztiz neurrigabea da. Etxauriko bailaran ere ez dago horrelako zerbaiten benetako beharrik. Jada, energia berriztagarriz hornitzen baigara Iberoko eta Etxauriko zentral hidroelektikoekin, eta beste instalazio partekatu edo individualekin. Gainera, makroproiektu honen kudeaketa gardentasunik eta herritarren babesi gabe egin da. Lurraldearen kudeaketari buruzko alde bakarreko erabakiak hartuz, baiarako biztanleen ahotsak eta iritziak entzun gabe. Etxauriko udalaren opakatasuna salatu nahi dugu. Ez gaituelako hartutako erabakien partaide egin, eta modu independientean jokatu nuelako. Bailara kontuan hartu gabe. Era berean, makroproiektu honek Sarbilen paisaia berezi gisa baloratutako ingurune natural babestu batean eta baiarako pertsonentzat garrantzi berezia duen mendian eragingo lituzkeen ingurumen afekzio izugarriak nabarmendu nahi ditu. Nafarroko gobernuak proiektua onartu zero, habitat, flora, fauna eta biodibertsitate itzela suntsituko lituzke. Horretarako proiektuak onartezinak dira ingurumenaren ikuspegitik, eta ondorio konponezinak dakartzate kosta ala kosta babestuta egon beharko luketen interes naturalerako lekuetan. Gaur, galdera bat botatzen dizuegu hemen bilduta zaudeten pertsona guztiei. Benetan hau nahi dugu gure baiararako? Makroproiektu inbaditzailea, ingurumenerako kaltegarria, interes publikorik gabekoa, gardentasunik gabe negoziatua eta enpresa pribatu batek kudeatua. Etxauriko bailarako biztanleok gure iritzia emateko eta gure lurraren alde egiteko garaia da. Gure bailarako biztanle guztiei dei egiten dizuegu mugimendu honekin bat egin dezazuen. Kabezon de Etxauri bizirik horrelako makroproiektuen aurrean erabat kontra posizionatzen da. Gaurtik aurrera sinadura bilketa bat egingo dugu Etxauriko udalean entregatzeko eta makroproiektu honen aurka agertzeko. Eta abenduaren 13an herri manifestazio bat antolatuko dugu. Defenda ezagun Sarbil denon artean. Vale, pues nahi duzunean. Vale, gaur Etxaurin jendetza batu egin gara, eta Kabezon de Etxauri bizirik kolektiboa aurkeztu egin dugu. Kolektibotik horrelako proiektuen aurrean erabat aurka posizionatzen gara eta gure baiaran gertatzen ari dena salatu nahi dugu. Alde batetik, herritarren babesi gabe, gardentasunik gabe, informazio nahikorik gabe eta bizilagunen parte hartzerik gabe gauzatzen ari dute guzti hau. Baiarako jendea eta inguruko jendea ez gaude proiektu hauen alde eta ez ditugu nahi, eta argi utzi nahi dugu ez direla interes orokorrekoak. Makroproiektu fotovoltaikoari dagokionez, gaur egun informazioa zabaltzen ari dugu, herritar guztiek proiektu honen inguruan informazio gehiago izan dezaten, eta ez bakarrik proiektua saltzeko eman digutena. Zalantzan jarri nahi dugu, zergatik baztertu egin zituen Etxauriko udalak aurretik oso antzekoak ziren beste proiektu batzuk, tartean 2022an
kokapen dimentsio eta ezaugarri berdinak zituen bat, eta nola orain hau onartu egiten du. Ez dugu ulertzen bere jarduera ildoaren inkoherentzia hau, eta argi utzi nahi dugu, berriz argi utzi nahi dugu, eta ozen esan nahi dugu proiektu hau ez dela interes orokorrekoa. Bueno, kolektibotik uste dugu Sarbil ez dela toki batere egokia olako makroproiektu batentzat, eta azpimarratu nahi dugu onartezinak direla Sarbilen suntsipena ekarriko luketeen proiektu hauek. Eta bueno, bukatzeko lurraren defentsan antolatzen diren mugimenduetara batzeko deia luzatzen dugu, eta abenduaren 13an egingo dugun manifestazioan parte hartzeko deia luzatzen dugu. Eta bueno, guztion borrokaz defenda ezagun Sarbil.